parte hartzaileak kortaturen sarri-sarri kantuarekin datoz, ilusioz prestatu dute gainera kantua, eta egin genuen entxegu orokor hartan, gurasoak lehen lerroan izan ziren mugikorrekin, gure gaztetxoak nola egiten zuten guztiak grabatu nahian, beraz lehenengo jarraitzaileak behintzat badituzte, eh? Txalo bero bat euren dako! Apa kuadria! Ikusteko adui faltela korreko ez doge delarean Zarri, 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 zarri Zarri, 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 libatu Libatu bakan ziren egin zirentzenean paella jaiko zutela Eta pinketa zarri bere muturetan zaltzen zodea Torturako gabea Zorionak. Torri, torri, torri. Oso ondo egin duzu, eh? Engo urlo. Oso ondo. Bueno, egia san, orain Iñakirekin komentatzen, ez dakit olabiden izarrak, katuak, ez dakit, ze gertatzen den. Osa, zuek, izarrak, katuak, nasketa bat, bai, ez da? Bai. Vale, vale, vale. Egon gara benetan, ez da, baidan, aber, ez dakit zer, eta Iñakik esan, listo. Olabiden, izarrak eta katuak. Gauza bera. Orduan, zuek ikusten duzue, miau, eta behitu, izar bat, ezta? Eta, oh, behitu zenbakatu, ezta? Horan egiten duzue?
Bueno, amen zela moldatu zaete. Ondo. Bai, ez da? Bai. Ze, dantza, letra, zen izan da zaiena? El... Dantza. Bai, dantza. Dantza? Bai. Bai, bueno, esaten dute hortik. Bueno, neskak, bagoa eskatutxoak ikustera? Bale. Bale. Bagoa, zorban, venga. Batxalo bero bat hauen dako ere. Bitain egin dutelako, bai horixe.